pero sigo siendo el rey. Baldute mariatxiek mondejuekin zer ikusirik? Oraintxe ikusiko dut. Zaldibiko Illati Tabernako Maixabel Urkola etorriko da eguneko platera nirekin prestatzera. Maixabel artista handia da mondejua egiten. Beraz, mondejua jarriko diogu gaurko platerari. Tipula sopa mondeju gorrituarekin eta piparra frigituekin egingo ditugu. Menuko bisigarria Amurrioko Julene Abalen Gildek eskainiko digute. Berak eta bere gurasoak egiten dituzte beraien baratzeko piperrekin. Bospasei Gilda mota egiten dituzte, ohiko osagaiekin eta ohikoak ez direnekin. Gozorik gabeko bizitza oso tristea izango litzatekelako gozo batzuk probatuko ditugu. Markinako tate gozotegian egiten dituzten markinako kokote famatuak. Txapelak enduko ez bestela koplak ateako iskie, baina mondejua ez, gauza serioa bai da mondejua, adi lagunak. Kaixo lagunok, eguerdion, hementxe gaude, Maixabel Dabillo, ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, zondo. Egon ginen zure etxen erreportaia batiten, mondejukin, esku hartian, da gaur nea etorri zeagu gana. Bai, baneuken goa, bai. Bai, ze gauzona, eta gaine karri zu mondeju garra, Hoi da. Bau, errezeta hau tipikoa da, hartzia, bai. Tipula sopakin, ikusiko zuen mondejua egongoa beste ingo degola gauza berezitxo bat, eta gero ingo dugu hemen, Ibarrako piperrak, tempuran, ederra errezeta. Bueno, lagunak, eta Maixabel, garatuko izut errezeta pausuz pausu pixka, bale? Beitu, hemen, iteko tipula sopa, hau aprobetxamentuko errezeta bat izatea, eta beti ogizarrakin inbiar da, eta ogizarra bota baino lehenuo inbiar deuna, bai tipulatxak, baratzuila, porrua, eta pipermina ondo gorritu, batzu sopa bat entzako izango bazan bezala, eta ondo gorrituta da honean ingo deuna da, brandila bota, flameatu pixkat, botako dugu sopakoa, eta gero botako dugu salda, eta utziko dugu iten, lasai. Eta hori izangoa, gero kasula txiki baten jarriko jo ogi txorta batzuk, gazta, eta laben bukatuko dugu iten, gratinatzia gazta hori, bale? Gero hemen monde joakin zoze berezi ingo dugu, bale? Monde joakin ingo duguna da, alde batetikan patata goziko dugu, eta beste alde batetikan tipula ondo gorrituko dugu. Tipula gorritzean ian, tipulina kasu hontan, botako jo mondejua azalak enduta barroa. Erregoziko deu, eta gero, botako deu patata egozila, irin pixkat, eta arrautza, hau ja hotzian. Eta ingo deu masatxo bat bezala, eta gero masatxo hori, ingo deuna da goiara pare batekin, bolatxokin, eta prejitu. Eta ora gure plater gainen jarriko ditugu, pare bat bolatxo, mondejuanak. Izango bazan bezala pixkat bakailu brandada antzeko, baino ingo deu mondeju brandada antzeko zehose, bale? Eta gero, bukatzeko hemen dazkau piperrak ibarrakuak kontserbatik atea eta tempura bat ingo deu, hau da tempura irina, urotzakin naztu, bertan pasa, prejitu, eta ere bai, sopan lagungarri bezala. Ados? Osondo. Sondo. Zezan bihan izun, mariatxillak egokiak aldia, hemen, kozinan ibitzeko. Oso egoki. Oso egokiak. Oso egoki. Bakit, salia zehala asko gustatzen zaizkizuna, ezta? Bai, Bai. Zein da gehien gustatzen zaizkizunak? Bueno, oain azken aldi honetan, puro relajo, asko gustatzen. Bai, alda, hemen ibilizian da, oarrak diagila zan, Earrak. Barroaino sartzen zaizu, gorputza gora etote zaizu, ezta? Bai. Eta batzutan, ze labana utzi eta dantzan jartzezea, ose? Bueno, aldana. Tarteka. Bueno, hemen inbiar deu lanen hasi, eta aldi berian hitzeiten, orduan. Zu alde batetik tipula hori zehatuko jazu, txikitu, txiki-txikiin, bale? Zeatik angero ez dugu pasatuko eta eserre. Jarriko dugu hemen gorritzen, eta egon mondejoa esan deten bezala, berta botako dugu. Eta ni beste alde batetik, hasiko naizena da, sopantzako tipulak eta batzuiak eta gorritzen, bale?
Bueno, hemen txe, albuan nahi zaizkigu etxia txukuntzen da... Hotzak. Hotzak daude, baina txukun labertzeko, hotzakin inbiardia, eta abertzen muslagatzen duen. Oida. Bueno, hemen ingo deuna da. Tipula eta hemen beste barazki gorritzeko garaian, gurin pixka jarriko jau, eta olio pixka bitatikan, bale? Bueno, Maixabel, zuen tabernan, mondejo asko saltzea, zu artista zea mondejo kiten. Bueno, artista, ez dakite, saria jasotako eta dana zea. Bai, oixe, baina, bueno, gutzako sarie bakizun jasotzen dan, mostradoren, oi, eharra daula esaten dizuenen, ueda gutzako sarie. Eta taberna izteanian kaja beteta da honian. Baitare, ez da, bigarrego premilua. Vale. Eta nola izan zan, nola eman zizuen saria, nola izan zan historia hau? Bueno, historia nola izango zan. Bertxotan esaten due, bertxo bat kantatuz esaten due zeinek irabazidon. Bertxo kantatuz, Bertxo bat kantatuz, bai. Eta nola izan zan, baina izatea lehiaketa bat? Lehiaketa bat izaten da, bai. Hogeita biru launo izaten die, eta, bueno, probatzen juten die, eta... Oixe. Eta zela, mondejoa soilik, ez da? Ogeiki jana bezala, o ez da elaborazio bat imerza, zuk kroketak ekistonak itituzu mondejoa nahi, ez da? Bueno, asko saltzaldia. Bai, desente. Bai, oso harrera ona eukidue. Bai. Eta gaina egia da, mondejoa pixkat, a ber, bueno, zona hortan asko ezautzea. Baina da zerbait bai, ez galtzen aidan hauen pixkat berreskuratzen bezala, baina bai egon da pixkat... Ilago, igual... mondejoa esan zer dan, da ez dakila ia, ez da? Hombre, inguru hortan nik uste jende gehienak ezautzen dola. Hortik kanpoa zailago da, ez dakit. Baina hor ingurun behintzat... Bueno, eta jende jakiteko, zer dan zehazki mondejoa Euskal Herri guzti jakiteko, nola, zer ezberdintasun, ni bakit, oholki antzeko gala, baina garrantzitsuena, berezitasuna da, arkumiekin da, hola. Ardisegokin, bai. Eta porru edauke, porru asko, porru edana, eta arrautza. Oida, odola berren arrautza erabiltza, eta horregatik da zurilla, ez da? Oida. Eta koipia txerriana beren, ardillana, ordu. Bai. Eta tipulik ez du ematen, dana porrua? Gure kasonez. Zure kasonez. Zaldibiko kason behintzatez. Gure txen porrukin da arrautzea eta zegoa. Eta gero ere bai asko esateana da, zu esan dezun bezala porru asko dakala, igual leheno etxakan nahin beste barazkita, igual gehiago errepikatzezun da, ez dakizeta, igual ardilla sarrozian, ez dakizeta, baina gaur egun asko sexuabiok dira, eta... Gaur egun barazki asko dauke, porru egeiena, eta orduan igual zegoa gutxixego. Zegoa gutxixio eta igual erresago sartzen zaigu. Oida. Bai, bueno, jendiak hori esateu batzutan igual mondejo jateula eta errepikatu ite jola, eta ez dakize, baina bueno, ni uste... Hoi ez dau. Hoi ez dakizerk zehatuko duen, baina... Ez dakizerk ere egiten duen. Hombre, hori igual errepikatu bultzatzeko erabiliezuna, ez da? Oire igual. Bueno, eta mondejoa, bueno, iten da karnizeruak eta asko iteguen, leheno baserritan beti itezan. Bai. Zugre tabernan itezu zuena, ez dara normalena, ez da? Jendek normalen itegu, geho tradizio hori galtzen nahi da, mantentzen da, o nola dijo asuntua? Hombre, Zaldibin bertan oa ingoz, nik uste nahiko mantentzen dala, jende, oain dietxetan iken da. Laska honeon ginean, de bai, eta laska honan taberna baten egite zuen mondejo eta oso arrakasta hundia zekan. Ja. Bai. Eta gila zan, etxetan jarraitzen da? Etxetan bai. Baserritan behintzat iken da. Eta zona hortan, oholki jare bai iten dezu etxean, o mondejoak egin itea, zertzan tipikuo? Tipikoa mondejue. Hombre, holki ere txerri hildakon da ingo du, baina garreun hoi ez da gertatzen. Claro. Gaurun karnizeitan, eta... Oida. Eta adibidez, zu nahi baezu ardillan koipia lortu eta etxien mondejoak, ze karnizeroan ajutezea eta eskatzen diozu, o nola? Hombre, gure kason, anaiek ardi dauzke eta arek jartizkit. Vale, bikain. Vale. Eta osagaiak zer izaten dira? Kantitatek eta pixka sekretua dira, o aldia kontatu? Bueno, guk alitzia eiken dugu, alitzia eiken dugu, ez dauku pixuat, begira. Eta adibidez, nola da prozesua? Ze gozten dezue lenda bizi, o dana gordinik handikoa barruan? Gu gordini sartzen dugu, bai. Gure kason gordini sartzen dugu, bai. Porru esegoa, arrautzea, gero piparra, gatza. Piparra berdia, daka pixkat? Ez gorri, zea. Gindila pixkat, pikatzeko pixkat. Bai, pikatzeko, bai. Eta hoi da nahiten dezuen astu, eta barron sartu, eta gero egosi zen demora egozten da hori. Guk ordu terdi bat, ole eukitzen dugu, era bate osten, Era bate osten. Ordu terdi, Bai. Vale. Eta adibidez,
Noiztik aniten da zuen etxean? Zu beti da nik ezautu ezu? Nik etxen beti zautuet. Bai, beti. Gure amonak, amak, beti iken zituen festatako, mondejue. Gehien bat egun berezitan ordun, egun berezitan itezan? Festatako, herriko festatako. Eta gero kontserbatzeko garaian eta baserrin zeitezean, golpetan sartu edo... Jan. Jan, inda, jan. Oida. Hoxe honena. Oida, bai. Bikai, bueno, zen musai gehiago. Ondo aizea. Makal. Nigin beharretena da, bai, patata egosten jarri eta monde jure egosten jarri beharko ez ba. Oida. Bai, hemen ingotena da, ura jarri, monde joan zako, eta beste lapiko txiki batian, patata jarrikote gozten, vale, hori listo. Hoi zago hemen organiko bota, hemen txe jarriko dugu ja, ipulinak, horrela, xe? Oso. Vale, eta patata ingo jasuna da, zuritu eta ja kaskatu eta hola xe jarriko dugu gozten, bale? Hori hemen zuri gailuakin nahi jo. Vale. Haure, listo. Eta monde juego gozteko garaian, gatzika botatzezu... Bai. Eosteko garaien, bai, saldai behai botatzen diu. Salda bat iken dugu aurretik. Eta saldetan egozten dezue. Eta saldatan egozten dugu. Vale, eta hau ekarri ezuna orduan, egozita dago pixkat edo gordinik dago guzti. Emato ja egozita dagoela pixkat, ez da? Bai, egozi puntu bat badauke horrek. Bale, orduan ez dugu egoziko hori. Ez dugu egoziko, ingo dutena da, hauken du. Eta ingo deuna da, nola geho prejitu inbiar deun, bai tipuletan. Ja egozita da honez, listo. Bale, oso ondo. Eta zen zan dezu, saldetan nola egozten dezu? Salda egiten dezue? Salda egiten deu, argi aragikin, da porrue, eta gero pipar pixkate botatzen diu saldai. Eta han eoste ikeu. Bale, orduan da, eta salda horrekin zeiten dezu, salda hori sustantziakin geldituko, ez da? Hombre, gero horrekin mondeju zopak. Mondeju zopak, bale. Dala, tipula sopan antzeko bat hola, o nola iten mondeju sopa hori? Bueno, gure kasuan iken deu, lehen esan dezun bezala, aprobetxamentuko zea bat. Errezeta bat. Ogi zarra moztu, xerratan, eta xerra hue saldatan. Pixkatan euki, beratzen, eta hue da mondeju sopa. Eharra, hori benditi geizteakoan eharra sustantzia eukiko, ez da? Hoi da. Bero. Vale. Patata horrekin nuen jasuna da, kaskatu gola, kasketanin, hola hemen egozten jartzeko. Bai. Eta, bagoaz, txerreki txarraka. Hoi da. Bagoaz, tipula mantxan dazkau, tipula gorri ebai, eta hemen jarrikotena da, nire bai txalota hauek hemen txe martxan. Hauek hemen txukuntzen gelditzen gehan bitartean, jungo geha amurrio baino. Eta amurrioan ikusiko zue, ehundoko piper mordo azka, eta ehundoko gildak iteitue. Guazen bertara. Kaixo Joseba, Julene naiz, eta gaur Amurrion gaude ikusteko nola egiten dugun lan Gilda Salbizabalen. Guazi ginen 2013an, betidanik nire gurasoak egon dira ostalaritza munduan, eta geneukan tabernan piparrak edo gildak egiten, eta jendeak eskatzen zituen eramateko etxera. Azkenean, bururatu zitzaigun, jartzea poto batean, etiketa polit batekin, eta holan hasi ginen saltzen, eta azkenean utzi genuen taberna, eta egiten ditugu bakarrik gildak. Hemen ekoizten ditugu gure piparrak, landatzen ditugu maiatza maieran gutxi gora bera, eta gero egiten duguna da ospin nahasketa batean sartzea, egiteko gildak. Landareak daude atope, orduan uste dugu naiz eta eguraldi txarra eta berandu hasiarren, lortuko ditugula piparra onak, politak eta kantitate honekoak. Astean gutxienez 3 egunetan jasotzen ditugu, egunero 500 edo 600 kilo inguru, eta tamaina gutxi gora bera holan izango zen tamaina perfektua. Aukeratzen ditugu politenak egiteko gildak, eta gero dauzkagu, behitu adibidez hemen hau potoloa dela, eta itxusia dago eta gogor gelditzen da egiteko gildak, egiten ditugu mermelada. Guk landatzen ditugunak guztiak dira Ibarrako piparrak. Bueno, lursaila ikusita, jungo gara egitera gilda batzuk ikusteko ze barietate dauzkagu. Eta dauzkagu hemen osagaiak egiten ditugun 4 gilda desberdinak. Hasiko gara tradizionalarekin, eta egiten duguna da jartzea oliba bat, piparra bat goruntz begira, pozik egon behar da, gero antxoa bat, beste piparra bat, honakoan beruntz gelditzeko polita, amaituko genuke beste oliba batekin.
gaztadun gilda, da gazta zatitxo batekin. Gazta oso suabea da, eta da nahazketa, behia eta ardiaren esnekoa. Jarriko genuke piparra berdin, goruntz, antxoa, beste piparra bat beruntz, eta amaituko genuke gazta zatitxoarekin. Oliba jarri beharrean, jarriko genuke beste gazta zatitxo bat. Bueno, hirugarren gilda izango da bokeroiduna. Aurretik ez dugu esan antxoak direla Kantabri itsasokoak, eta bokeroia baita Kantauri itsasokoa da. Oliba, beti bezala, piparra, goruntz, bokeroia, alde polita kanpora, beste piparra bat, eta beste oliba bat. Bueno, eta azkenengo gilda eta desberdina dena, zezinaduna, olibarekin hasten gara, eta gero egiten duguna da, gazta zatitxo bat, zezinarekin inguratu, holan, eta jarriko genuke hemen, zatitxo bat, hau izango zen desberdinena, ez daukalako piparra. Jende askok azoketan galdetzen zuen, ea ez zegoen zerbait, ospin zapore potente hori ez izatea. Orduan, okurritu zitzaigun, eta azkenean frogatu genuen zezina eta gazta, eta olibak dauzkan gatz toke horiek, gelditzen zirela oso aproposak, hartzeko txakoli batekin edo bermu batekin, orduan egin genuen gilda hau. Jan aurretik beti gogoratu, bote behar diogula, pizkatxo bat oliba olioa egoteko gozoagoa. Eta orain aurkeztuko dizuegu gure produktuak. Dauzkagu kantitate handikoak eta kantitate txikikoak. Barietate guztiak egiten ditugu formatu guztietan, eta hemen daukagu lehen aipatutako mermelada. Bueno, amaitzeko daukagu bermuta, dela tragu perfektua hartzeko gilda batekin, eta egiten duguna da halako produktua jartzeko bermutaren barruan, eta holan bermut zaporearekin jateko azkenengo momentuan. Gure produktuak erosteko daukazue gure web orria, egiten ditugula bidalketak Espainia osoan, eta gero daukazue denda pilo bat Euskal Herria osoan, saltzen dituztela gure produktuak. Bueno, Joseba, ni hemen gelditzen naiz bermutarekin eta gilda batekin, eguzkiaz gozatzen, eta badakizu hemen Amurrion, Albizabal familia beti egongo da zure bizitaren zain. Honegin! Ai, ama, Julene, baina ze itxura egiten dezuna, ze zelaiarra, zema piperrakin, Ona, eta, indezuen bermu berezi hori, guantxartu en una aguja baino leno, ez da? Bai, desde luego, bai. Mexikanak entzun, gilda bajan, da gero, bazkaltzea, ez da? Elegante. Oso ondo, horrela jarraitu, taku gurean jarraituko dugu. Bueno, hemen txe, tipulatxak egota ditu, tipula eta tipulatxa dakau hemen. Niguen jungu naiz, bai, porruakin, baratzuia eta piper pixka botako jot. Eta zu lagunduko jazu, Maixabel, behitu. Hau esan dugunez, behitu, egozikta da hola, ingo diuna da ja, azalaken du, eta hemen tipulinakin botako dugu, dana erregosten jartzeko elkarrekin, bale? Bale. Gio ja bai botako dugu patata egozila, arrautza eta irin pixkat, hola, pixkat kompakto egiteko, bale? Bueno, eta aldi berian, kontatu bihar diazu, bueno, zuen taberna, Eilati taberna. Bai. Zenbat denbora zuazte bertan? Zenbat urte? Ba, 15 urte. 15 urte damazkiz bertan, bai. Bai. Zuek hasitako taberna da? Ez. Betidanik dago, bueno, betidanik, o 50 urtetik gora. Vale, zuek guendala 15 urte hartu ez zuen, baina zuen lehengokuak dira, edo ez dira zuen gurasonak, edo ez? Zuek sartu zinaten. Bakarri sartu zinan bertan, edo zenekin? Bai. Bueno, ni bakarrik, gero familia launtzen dit, aro, txikok. Vale. Ni karro itiatzen diot, eta karro ibultzatzen diot. Eta haiek heldu ez diatzeko. Batzuk heldu eta bestia bultza. Oiga. Ondo. Eta ze nola hasi zinan bertan lanien, nola izan zan... Bueno. Nola sartu zinan historio honetan? Betidanik lan hontan ebilen, eta herrin bertan aukera sortu zanen, animatu nintzen da antxe. Pizka probako hasi nintzen, eta antxe. Eta gaur arte? Gaur arte, bai. Ondo, zeintzuk zaudete birtan karroa ibultzaka? Zeintzuk dut esate elkarro? Bueno, esate izut. Ni nau karroitiaka eta gero etxekok launtzen die. Bai seme alabak, eta, bakoitze bere lana dauke, baino, hortik aparte,
taberna txiki bada. Vale. Eta hortik aparte, ba, bueno. Bertan zenbaten dezue, pintxo, baskarik... Bai, pintxo batzuk eta gero euneko menu batzuk. Euneko menu ere, bai. Aste burutan ebai menu berezik eta hola manten zue? Aste burun, bueno, nik igandetan itxiken dut, eta ostiela gaue eta larunba gaue, ba, bueno, afari batzuk eta hola, bai. Vale. Zein da zuen etxea junda jan ezin da, jangabe atea ezin da produktua, zein da etxeko produktu izarra? Ez dakit, guain momentu hontan, garai hontan mondejue. Mondejua. Garai hontan bai, gero urten zehar, ba, bueno, ez dakit, isitxake nahiko txekorran isitxa saltxan eta olako gauzak, ba, jende guztua jatitu. Vale. Isitxak hori zer dira, tripakik? Isitxa. Isitxak, zer da ditzeu zu isitxak? Rabo de ternera. Rabo. Vale, bustana. Oida. Andos. Nola ditu diozu? Isitxa. Isitxa. Vale. Bueno, hemen ikasteko gaude egunero, Oida. Ondo. Orduan, betiko sukaldi eitezu, ez da? Plater tradizionalak. Oida. Vale. Hoixe bota honea bitu, dana, ja? Eta pixka goiarak inola zanpatu. Hola, bertan? Bai, hortan eta hola ingo deu. Dana puskatu, eta zutan jarriko dugu baita. Eta beste gauza batekin albaia zu lagundu. Beitu, hemen goizut. Ogi hause. Bai. Karri hori garbitzea. Eta hori ingo dugu txikitu. Nahiko lehorra gongo, orduan txikitzen desunean gero, beitu, hemen bakazu atzian sartzeko, ez da? Bai. Baitu, bat bagarria lehen bakazu, dana txikitu, eta berta sartu, eta gero nea sartuko jo. Vale. Orduan, beti patel tradizionala, gola, gauza berezinak eta hoi beste batzuntzako, ez da? Esaten zu, hola, esferifikazioak eta kurgiztiak eta holako, jendeak gutea tradizionala jatea. Holako tezkia hilatuko hain dio. Eta hobe, ez pasate iristen ez da ezer pasatzen, lasai, zuek tradizioak inzagraitu, kanariarrak egiten. Ondo, eta bueno, kroketa horiek, nola izan zian kroketa horien inventua? Nola bururatu zitzaizun? Ba, bueno, pandemiako rollo honekin, denbora geixio genduken, pentsatzeko ere, eta, bueno, ba... Osa, nahiko berria da, orduan? Ba, lehen gurten. Lehen gurten, hasi nintzen, bai, gara jontan. Eta, bueno, egun baten hola xe okurrituta initun, da etxen probatzeko eman, da jo, asko gustatu zitzaien. Eta, ba, itxeko, tabernako, eta, bueno, hasi ginen, eta egi esan oso harrera hona izan zuen. Ze gauza hona. Oso harrera hona. Ze gauza hona. Eta ikustea guain, karnizerok eta esatea zuen, monde jo gehiago ateatzen dala, hain dezunetik kroketako, jendeak saiatzea atxian iten kroketan monde jona, o... Ba, bakite, jendea... Hai dala, etxen mondeju kroketak iten, bai. Kompetentzia egiten. Ba, ez da kompetentzia. Seimentu eman mondeju. Oida, garrantzitsuena hoixe da. Oida. Zuri gabe. Bueno, eta esan diazu, etxeko karroitirak azu ibiltzezeala, pentsatzen deze, zukalden ibiltzezea, barran ebai tokatzen zaizu, nola moldatzen dezu lana etxian? Ba... Taberna txikioetan bakizu hor daneti doin beharra. Daneti. Goizen hasi sukalden, barra atenditu. Terrazatea. Bai, daneti enbar izaten da. Dana txukundu. Osea, bai. Baina nola, esan dezu, baina bakarrikan zaude o norbaitekin, o egunero norbait da osuekin? Egunero emakume bat etortzen zate laguntzea, ima. Vale. Eta hortik aparte esatizut etxekok. Seme alaba, gizona, bai. Vale. Eta gizona eta seme alabak sartzen dia kosinan, o zuek zate kosinan? Sukalden ia hitzen naiz. Eta hoik, ba, bueno... Baina ez dia sartzen ez diozulako usten, o ez duelako nahi behaiek? Ba, haik aspertu gare. Danetik pixkat. Aspertu tendia sukaldean? Aspertu, bueno, ez dakit. Zu seguru bakarrikan ondo moldatzen zehala eta horretik ez diala sartzen. Saiatzen gara. Orduan, gizona eta zemek eta etortzen dien, ez egiteko gehiago, barran lana edo... Barran, gero kamara bete eta bakizu. Zema lan izaten dan tabernan. Zaborrak atea, bestiakin, danetik handi behar da. Oida. Betu, arra usainak atatzen azian. Baina ematu arkumen bat dabilera, gazta, ze usai daka mondejuak. Mendi usai, zea, ardi usai. Bai, asko usatzen nahi. Asko. Eta, bueno, jarraitzeko intentzioakin semiak eta, o beste zoze ikasten nahi dia, o ze? Semek eta, ez. Tabernan ez behintzat. Ez? Semea mekanikoa da, eta alaba behiz andereño ikasten nahi da, así que... Bueno, inoiz ez da jakeiten, ez guandi gaztetxuk izango, zenbat urte daka, behaiek. Ba, 28 eta 21. Vale, bueno. Bueno, bidien da balin bakar ez dago gaizkirez, ez da? Oida. Gioen bihar, eta hau txuko detena da pixka kolore gehiago hartzen, eta pixka kolore gehiago hartzen unian,
Bai, ingo deula ja brandi pixka bota, eta sua eman. Hemen espektakulo pixatiteko. Ba, Isabel, eta garai hauetan urriko, ez dakit, hirugarren hastian, azkenengoan ez alda izaten, bai, ardilan eguna, mondejun eguna, oso ze berezian zaldibin. Bai, urriko azken igande izaten da. Urriko azken igandean, bale. Da, ardik eguna. Ze prestatzea bertan, ze histori montatzen dira bertan? Bueno, ba, horri izaten da, mondeju lehiaketa bat iken da, gaztakine bai, beste lehiaketa iken da, eta gero bestela, ba, feri moduko bat. Hola, ardik eta bertako hartzaiek eta ardik eta jartzeituean eakusteko, eta gero... Eakusteko, ez da, salmenta ikardina eta hola... Ez, salmenta ikez, eakusteko eta hola. Eakusteko. Eta gero salmenta, ba, bertako produktok eta hola. Osa, feri bat egoten da, montatuta... Hoi da. Eta ze kontzertuak eta gauzak eta festagiruare bai, ez da? Festagiruare bai. Kontzertu zeik ez, baino festa, ba, adultzainero diela eta mariachi batzuk ekarri beharko ja, ez da? Ekarri beharko itxu hauzen, Katxila, mar. Ekarri beharko itxu bai. Piskat animatzeko. Piskat animatuko beha. Oida. Mondejo, arra, hau zukindakoa dia, ez da, ekarri zuna. Bai. Ze ondo pikadilua, eta hori ere garrantzitsua izatea, oso garrantzitsua tamainua pikadiluan, ez da? Oida. Adibidez, odolkik ebaite aldituzu? Ez, odolkik ez dugu ez. Galdeu bernizuna, zein dan zailagoa, osin izatean bereziagoa, edo... Ez guk ez dugu iken. Nik odolki tokatu zaititia noiz o noiz, ba, eskolan, gure txeko txerriakin. Baina ez joiz estetik mondejo ikan. Ja. Esan dizut, innula behin laska hon, baina beste batekin da beste baten laguntzakin. Ez dakiz koipia eta saio izatea igual mostia, koipia eta txukun jartzia, edo antzeko izangoa, ez da? Bueno, esatizut, gu gordini sartzen deu, eta gero ja barruan. Desinitea barruan, ez da? Oida. Vale. Bueno, eta bestelare, kiston giro polita ongo aurra ardiki egunian, ez da? Ikaragarri, bai, oso politi izaten da. Jende asko etortzen da. Kanpotik jende asko etortzea. Kanpotik jende asko, bai. Geota gehiago gaina, bai. Horre bizipo xamateu, eta herria bete eta festagirua eta, oso politi. Eta zen beharra da gauna gaina, bai. Eskerrak, iritsi dian ja pixkanaka. Bueno, ingo deuna da, hau. Brandi bota, esan deun bezala. Gala arte hundion, zu emango jo. Spektakulua pixatita erren esan deun bezala, Oida. Baina bai, bero ere, zateu ikuste zu hor zua da hola. Bai. Eta zu horrek, ba, hola jartzen badu eta higian izkinak erretzitun bezala, bai, pixkat erretze omen dio hor barazkiri eta aragitea eta hor izkinak, baina bueno, egia esan guain brandi usainak ebadabiltza emendikan, eta guain ingo deuna da, ogila bota, horrela xe, eta ogikin batea, betu hau, bueno, gero talpo pasat, hor txerutziko deu, eta ogiri bare bat buelta eman, horrela xe, eta beti, garrantzitsu izateare bai, bueno, nahi behintza gustatzen bai batzui sopan, arrai sopan, oain tipula sopan, sopako erabiltzia. Sopakua mami gutxi eukitze horret izatea fina. Mami gutxi, txuri gutxi, eta asko erreta eta koloriakin. Ni adibidez sopako ikustitu tenian kolore honekin, esatet, horrek sustantziak enduko jo zukin desun elaborazioa. En bede eman pixkator errepuntxo hori, koloria, beti sustantzia emateo. Eta mami gutxikin da lehorra egon behar du. Bestela, gio ateatzen zaizu txuri-txuri ja. Eta sustantzi pixkatu egitzea ondo tortzea, ez da? Hombre. Ez dakin egin bat zauden edo ez? Bai. Bale, ba. Bueno, hemen txeingo dugu, guain gabonetako eta prestatzen dugu beharra sopako. Normalen asko saltzen dugu sopako ere bai. Baina gabonetan, mordo bat, arraizopantzako eta jendeak asko, arraizopantzako emateu jendeak mordo bat. Ba, beno, hemen ingo deuna, betu, katza puntua botare bai, horrela xe, katza pixkat, salda, hau hemen txejarrik utziko deu, sukaldatzen pixkanaka, oso ondo, zua jetxiko jau, eta tipula sopa martxan dakau. Eta ingo deuna de bai, betu, hemen, mondejuna, ja dakaula hor vuelta eman da, txukun. Gero nola bota behar dion, irina, eta arrautza, eta baita patata, ingo deuna da, ja, honea bota, pixkat ostutzen utzi, bestela arrautza bota eta peuta geratuko zaigo. Hor nago pixkat hemen epeltzen utzi, gero botako jo patata, irina eta arrautza, bola txokin pregitzeko, betu hemen ingo detena dare bai, sopan salda nahiko gutxi zeon, irutze zaiten ez, eta ingo deuna da, salda ur pixka botare bai. Vale, hola hobeto, sondo. Bueno, hemen txe martxan dakau, tipula sopa,
patatak hementxe zituan bihuntze jan, ia dana martxan dakau. Eta, bueno, saldibi esaten badeu, mondejo etortze zaigu, no? Hoi da. Eta markina esaten badeu, kokotek. Kokotiak ikusteak jungo beha markinara, ikusiko zu ez errezeta aspaldikua, eta eharra. Egunon Joseba, amentxega Luisa eta Bernardo, tate gozotegian aurrean markinen. Guazen barruruz, gure gozokisek ikusteko. Tate gozotegixe nire birra itxitxek zabaldu eban, gerra denporan frantzin egon zan, eta han frantzinik ez iban gozogintzan lanbidie eta bertora etorri zan. Eta orduen zabaldu ban tate. Ez daukegu data zehatzik no zabaldu zan, baina badakigu 1 urte baino gehiago direla. Zalantza barik, kokoti gure produktu izarra da, markinen bizi izenan jentie kanpora jundana eta berriz etortzen danak, eurentzako ez da bakarrik produktu gastronomiko bat, sino euren umetasunera eramate itxuen oroitzapenak dira. Eta anekdotan bat kontatzeko mileka daukeuz, baina bueno, markinarrak eukidabe beti oitxurie, medikuan eta oie zenien, beti kokote dozenatxu bat eruteko eskerrona adierazteko medikuei edo holan, beti markinetik kokote dozenatxu bat. Bueno, eta hori nahi bozue, jungeinke barrurutz, obradorera, eta nire itxek erakutziko zue zelan egiten dizen kokotiek. Ze bera da, maixurik onena hori erakusteko, bera izango litzake. Kokotian osagaiak, hemen dauku arrautza gorringuk, esni eta anisan aroma. Eta ontxe azukri botakotzegu, naztako apur bat, da oin urune botatzegu. Da oin osagaia guztizikin, dana naztako. Bueno, hemen dauku ja masi egin de, da oin atabigu reposetako urrengo guni. Lehen makinen eguen lau konfiteria eta danok itxeben kokotik. Ze Antondea badi, idatzi iban karta bat makinoko alkatiei, da eskatzen kokotian errezeti. Ze joko floralen egon zan markinen da proba iban kokotik. Baina alkati erantzune iban, errezago izango dela markina etorti kokotik jataz ostabez berak eitxi baino. Sekretu guztiak ezin da kontatu, bestelan kokotian mitiko horia galdu ingo zan. Hemen dauke ja masi reposatu eta oin bierran hasiko masakin, kokotik egiteko. Hemen dauke txapi urunaz kokotik laban solte egon daizela, hasiko txapetan epintzen. Hasi nintzen 7-8 urte, obradorin bai apurtzu baten, eskolatik urten guardi zen, aitxai da mai laguntza, da gero atzaldin ostalde eskola, da gero 12 urtaz denpora guzti zen obradorin. Gitxi gora bera, aztin 100 laberagoaz kokotekin. Ia zelan urtetun dabe. Bueno, da oin prestauko baino, zuringuk eta azukre. Batidoran ipiniko loditzu da izen apur bat. Da hasiko ga, oin dala 1 urte baino izan modun, kokotik pintxetan. Lehengo alderdi batetik, siketu laban, da gero beste alderdi txik. Bueno, listo da zonek, 3 jateko. Bueno, Joseba, hemen daz gure antxineko kokotik, prezia, nahi zunin etorteko da alkarraz gozalduko edo bai kafetxo bataz edo ardatxo bataz. Nahi zunin. Bueno, Joseba, hurrengora arte. Aupa Luisa eta aupa Bernardo, tradizioak inortze jarraitzezu, eta beste hainbat urte jarrait esala, ze gauza txukunak dian, zen mitikuak, Kokotio, goierri aldien ezautze aldia. Ez, nik egin ezautzen. Ai, ama, bueno, guri jan izan ditugu, eta aitak ere bai horrea jutean nian pelota ikustia eta ekarri izan dituta, eharrak dia, hola.
kafear batekin da, taka, bat jan, geho bestia, paketia bukatu arte. Bueno, jarraituko dugu gurian, hemen txe, behitu, hemen, uri gabe gelditzen bada, eta oso potolo gelditzen bada, alde ur pixka botatzen joan, Ingotena, behitu, ni baria batekin nola emango jo, pixkat, ogi pusketa hondiak pixkat txikitzeko, eta pixkat testura finago aukitzeko, eta beste alde batetik, hemen pare bat gauza jarri berditu martxan ja. Inberduna da, azteko eta behin, Maixabelek ekarritun kroketak zutan jarri, bai, eta gainuntzeko ikusiko duzu gertatzean. Ez gainuntzeko, behitu, hemen dakau patata ja egosita. Hemen dakau atea deuna da, tipulina eta mondejua dakau txikituta. Horrengo ez zutena da, behitu, emango izu sardezka bat, goiara bate bai, bale, holaxe. Eta honekin ingo deuna da, patatatea, ni uste biuna da kaulaia, Bai, bikain dago. Atea, tengo zuna da tenerorekin patata ondo zanpatu, bale? Vale. Masatxo bat antzeiteko, eta patata dana ondo zanpatuta dakasunean, botako jozu irin pixkat, horren erdit jaolak, jo pixka gehiago berbau, pixka gehiago bota, gatza puntuan jarriko dugu bai, eta arrautza botako jo, eta bolatxokin goitugu, bale? Vale. Hoi, listo. Alante. Vale. Hemen, esan dizuten abeitu. Horrela, jarriko jo, ikusten dezue, ja, biguna daun pusketa hundi horiek, ja, olain eskeo, bapeitu, ja, beste itxura bat hartzen du da, batzu isopa antzekua, zeharra dan batzu isopa bai, Eharra. Zen bat aldizkuna izen nik, batzu isopa gozalduta eskola. Bida? Buah, eske gure eta morratu esan da, beti oira jumio lehenu batzu isopa prestatzen. Igual gaueko irutan esnatu eta batzu isopa prestatuta. Eta hartxe, bastarren lagatzen zuen da gu. Kolako hau baino, nahi jo, batzu isopa. Bai. Hau da tipula sopa, earki ongo zane bai tipula sopa bat, goizian goizo. Bai. Bueno, hau xe, listo, ikusi zuen beste itxura dakala, eta bain ningo deuna da sua jetxi, eta hortxe utziko du blub, lasai, indadilla. Aber, korketantzako hau behotu zaigun, pixka gehiago behatuko bale. Eta tempura egiten zen musti joa, betu ze, ja hartu dugu, ja patatakin gorputza pixka hartu dugu, ez da? Bauke pixka. Bale, bota irina pixka gau esati zutena. Pekatua izatea gehiagi botatzia. Ez deu masa bat inbiar, bale? Pixkat, almondigak eta egiteko garaian botatzen dugun bezala pixkat, baina asko bota ezkeo, geho irintxu gehatuko jo. Orduan pixka bota, eta geho pixka gehiago berbau botako jo. Bale, hau martxan dakau, hau ere bai, geho tempura egiteko jarriko izute bai urotza. Bueno, lehen da bizia hau ingo dugu. Nuzte pixka gehiago berotu bihar dula, ez da? Kroketak zeratik puskatzen zaizkigo batzutan. Ez dakipan izan izangoa misterio, oida. Hombre, nire gustatzen egia esan Google Lantokin azkenien freidor baten diten deu. Eta ne osok sartu behar dira barruan. Eta gehiagi ez jarrire bai, ez da? Aldiko gutxi. Aldiko gutxi, bai, ala izatea. Ni usteet, de bai, sustantzi pixkat berri izateula ez puskatzeko, Batutan zuba joan iten azten bagea, a ber, pusketa gotako, Uste pixka gehiago behar dula, Pixka gehiago utziko jo. Hau aurreatzen jugunez. Moltzuko eta hogin pixkat, gehiago gainin jartzeko. Vale. Bueno, eta telebistan ateatze zean aurrenengo aldia izan gure erreportaian izan. Gio, herri txikin ibilitakoa zea. Kontatu pixkat. Ze kontatuko izupa? Badakik geho parodia bat intzizuela, eta txoitxiki bate kontatu pixkat. Bueno. Gukin genuen gure saioa, Zuaitzekin monde jukiten maitu ginen, da gero, herriko festatako gazte kuadrilla batekin zon, gure, nola esaten da, gure imitazioa, o gure... Parodia, imitazioa, Oida. Eta nola jarri zizuen parodia hortan, Oso ondo, parrearrak, ez da? Bai, nahiko parrein gendun, bai. Politik gelditu zen, bai. Ikain. Ze tokatu zitezu, monde jukitiare bai egun hortan, Bai. Ja, behin hasita, ja, monde jukitea. Oixe. Bueno, hemen ja ni usteko temperatura hartu digula. Ni gustatzen itola, nahiko fuerte gotia, Bai. Txen bat ingo ditugu? Nahiko izango, Nahiko, beste bat orto. Hala, Ja. Venga, hola, xe. Hau nola ikustezu? Hau, a ber. Hogeixio... Bota pixka gehiago, gero arrautza botako jo, arrautza helduara hasiko jo, baina ezkia gutxikin, hola, bota jo zuela, nahiko, hori da. Eta ni uste toi ondo naztu, ja arrautzakin nabazu ja, eta gero ja bolatxo zuzenin berta botako ditugu. Eta hemen inbiarretena da nik, beti bakizue, perejituta dauden gauzak komen izateiala papelen lagatzia. Eta bagoaz. Gaurko errezetare ja ia bukatuta dakau.
Hori bai, garrantzitsua izatea, inbierdia kroketak, ti-ta, azkar. Batzutan segertatzea, oso hotza balin badaude, ez dala bexamela asko berotzen. Hoi da. Eta beste alde batetik adibidez, izoztuta balin badaude, barrutikan gaizki gelditzen dira. Epelak egon behar du ondo ateatzeko, ez da? Hoi da, bai. Epelak egon, zuare pixka jetxingo, nahiko kaina mandioten diko nahi, Baina bai, hola gustatzea, ez lertzeko nik uste honen hau izateala. Vale, hoi listo, hau listo. Eta ja katilua batzu izopana, hemen jarriko deu, batzu izopana. Tipulana sartuko dugu hemen. Vale, eta ditu kroketak, buelta, azala ondo gortu, eta listo. Ingo deuna da, atera kanpora. Eta nahi guztak zaitola tostatuan zea gotia kroketak, Hoi da, bai. Ez txuriak hor biunak gotia, ez, Egosita, ez. Egosita, regituta, oso ondo. Betu, oso ikatea zaizkiu. Maixa bere ekarritu earkindako kroketak eta horregre asko iteu. Bale, guain hori, zukaldiazu lagundu nahi bazu, hemen pixkat urbildu honea, hemen txegarri. Bere ongo eta, ez nahi treskantza haundik euki. Beitu, hartu bigoiara, eta hemen ingo deuna da. Horrela hartu, beitu, hartu bat, bestekin nolain, pixat sobreran da honak endu, eta hola iten deunean ja, barroa sartu. Vale. Vale? Eta hola prejituko ditugu. Eta horrela xe, vale? Vale. Zure kontu hori, vale? Jarriko izu beste papel batekin, beste platertxo bat, bertateatzeko hori. Nagazu bio hiru bota, eta nahiko izango ja, gaurko plateak gio ingoitugu gehiago. Vale. Vale? Horrea eta. Bai, horrea. Oso ondo. Nik hemen inbiarretena da berta bota. Sopa. Ametxe. Hau ja inda dakaula. Beitu ze itxura, Ai, ama, eharra katiluka, eharra inbiardeuna gaurkoan ebai. Betianik izan zea zukaldaria, bueno, esadi guzu ibilizala beti arlo hontan. Kontatu zure ibilbidea pixkat iritsi arte Ilati tabernara. Bueno, ni 15 urtekin hasi nintzen, ikasteko gogo handik ez, eta orduan ikasteko gogoik ez baneuken, urrungo pausua zen lana, karo. Lana. Eta orduan hasi nintzen, inguruko jatetxetan, da beti zerbitzari bezala gehien bat, Vale. Eta, esan dutena, gero zaldi binatazanen aukera hoi. Esan zentzen, hau zaneria, hau da neria. Bueno, probatu nahi non, ez? Baina, zukalden etzinean ibilitakoa, o pixka bai? Zukalden, bueno, ibili nahi zeleko guztietan beti ikasi zu zerbait, ez? Danetatik hartze zu zerbait. Ibili, o zukaldarien faiatze unian barroa sartu, eta bestia, eta... beti, hoi da. Eta, bueno, holaxe izan da. Gaur beste errez da atindeu monde joakin, Bai. Aber ze muskoa da. Hau probatu beharko nik etxen, Hombre, gaur hemen, eta gero etxen. Hoi da. Gaur hemen. Hau jarriko hemen txe. Hoi tostatzen dakau. Vale. Holaxe. Guain inbiarduna, betu honekin gero jarraituko dugu iten. Hemen dakaun sopa ebai. Eta inbiardiazuna da tempura hoi prestatu. Tempura hoi prestatzeko, emango izun nik. Ur pixkat, haber nola mati izuten ur, beitu, mentxe emango izut. Ur pixkat emango izuten mentxe. Emango izuten hemen beste bariatxo bat uste badakatela, bai? Beitu, tempuratxoa in. Piperra bertatik pasako ditugu, regituko ditugu, txukundu, eta guantxe platera eratuko dugu. Hau txe, puntxu hartzen nahi data. Bueno, hemen txe, ja, azkenengo piparrare bai, hemen, tempuratik pasatzen, regitu, hauxe labetik atea dugu antxe, kontu zile oso bero dauta. Bai. Kun hau bese gainen jartzen, bai. Zure kontu nahi dezun bezala, hauek hemen ikustezu, 30 segunduan iten dira. Ti, ta, vuelta eta vuelta. Eta ze gogo dakaten, Maixabel, ze gogo kroketa hoi jateko. Bai. Ai, ama! Hortxe da berta ez dakit. Takita inbeste denbora nahi zen sekula kroketa batekin aurrian inda, zangabe. Rekord, hain nahi ziten, rekord. Hoik bero jan behar du, mondejuna die, eta bakitu. Bai, eta mondejua beti izatea, odolki, mondejo, koipe, bero jan behar du. Bero jan behar du, bai. Baitu, hemen txe, baitu, piperra guek ere bai, ze bereziak, Horrela, xe. Bai. Bale, piperra guek bai, hemen txe jarriko ditugu horrela. Alde batetik piparra, bestetik indeun errez da berrila mondejokin. Vale.
Premioen bat eman berko egu eguri guain, ez da olako monde jukin olako patatakin da kroketak iteagatik eta, Premio, hor dau, premio. Hemen dago premioa. Oso ondo, bueno, hau esek baitu hartu hola. Pixka gainetik amota, berde pixka dukitzeko. Eta ez du gehiago bihar honek. Beitu ze sustantzia dakan, beitu ze pulamentu. Hau mentxe jarriko deu, hartu kroketa bat. Txintxina ingo deu, honegin. Eskerrik asko zuri honea etortzegatik, eta jarraitu monde jukin, tabernakin, eta danakin, eurra ematen. Eskerrik asko. Agur lagunak, hemen txegeditzea, bitu ze gauza xamurrakin ditun, Xabelek, eskerrik asko. Agur.